Gabon eta eskerrik asko. Zalantza geneuken, saioak ordu erdi lehenago hasiera izan da, zenolako perspektiba izango zuen frontoiak, baina hemen behintzat dotore ikustea, ez dakit hor betik nola ikusten den goiko hau, baina saiatuko gea datorren ordu eta erdi hontan denok gozatzen, horretarako menu aproposa daukeu, Sasturainen menu ona jarri digute eta hemen frontis hontan ez daukeu menu txarragoa. Oiana Iguaran, Aitor Mendiluze, herritarra Vicente Gorostidi, Maialen Lujambio eta Nerea Ibarzabal. Eskerrik asko udalari, eskerrik asko festa batzordei, zilek jarri ditezuenai, udek jarri dizkiguzuenai, etorri zeatenai, eta eskerrik asko bostoi altxa eta hasierako agur bana. Gabon guztioi ta ongi etorri, eroso jarri zaitezte, urtero ordu zaldatu arren zuek presentzi ze euste. Horma zuritu zuri egiak, hor dauzkagu kolpe eske, ea saioan uzten diegun arrasto bat edo beste. Gabon amezketari ta on izan bedi, paellaz hasi da ta txakolinez segi, ondoren mozorrotu gorpuzta aurpegi, hori iruditzen zait bentaja bat neri, etzeratela egongo exigentegi. Gauon lagunak enaiz Fernando, baino bai amezketarra. Feliz talauko bikainonekin, kantatzea bai earra. Gure alegina pentsaraztea, unkitu sortu irriparra. Festen erdian arnaz dezagun, beste erdirako indarra. Amezketako plaza jaiaren diztiran, ez dakizute zeinen ederra geridan. Nola herriko jaiak atzo hasi ziran, ekitaldi mordoa segiran, ia basartzen geran zuen kale jiran. Gabon amezketako jende mundiala, bete duzuna frontoi luz eta zabala. Badakigu mozorro eguna bazala, pentsatzen dut Felixek batzuk badauzkala.
guk jantziko ditugu berak eman ala. Eskerrik asko, bostoi, eta altxa, segidan Bixente eta Maialen, mesedez. Bueno, nireak esan bezala ja disfraz bana jarriko izuet, amezketarrak zeate biok. Biok oso makea dezue amezketa. Amezketaren historie, amezketako tradiziok, txokoak, aralar, Arritzagako ingurue, ezagutzen dituzue eta miretsi ere bai. Ik Bixente, amezketa eta inguruk jendei eakutsi inai dizkiek. Bertako jakik, lekuk, tradiziok, paisaiek, jendea amezketa etortzea eta amezketako leku ederrak jendek ezagutzea, ustedek amezketantzako onuragarri eta dena izan litekela. Maialen entzat berriz, zenbat eta kanpoko jende gutxigo hobe. Turismo fenomenokin lotu leiken guztie, ez du Maialenek begi honez ikusten. Balerdipeko paseoeta ikus mira beaskingo, Ugarten hasi ta San Martina, bide txurretan astiro, hauek jendeak ezagutzeak, kalterik ez du egingo, hemendik kanpo beste lagure, berri ez dute jakingo. Norberarentzat bere herria beti horren atseginda, egoten gera bestei esan nahi eta isildu ezin da. Toponimo eta baserri izentzuk jarri diozu ginda, ta horren ondo dakizkizunak nahikoa da zeuk jakinda. San Martineko eguterata, unan bideko ospela, aberatsa da etorri eta ezagutu ditzatela, ez ezagutzak herri txikiak, usten baititu bestela, aztutasuak erreko gaitu, maiz ikusten den bezala. Ez detukatzen gure herriak duen ikaski bertute, bere baitara begira bizi izan dela hainbat urte, baino hain zuzen turismoa da, orain sarraskita sute, eskeni Jesu eskua eta besoa jango dizute. Baote ino
baote dator, guri besoa jatera. 80 baserri ziren, ta gehienak bertan bera. Kanpotik ona jendea etorri, bultza haien ibilera. Turismoa da leku txikiak, bizirauteko aukera. Arrazoi dezu landa eremuak bizi duela trantzea. Utsik dagola baserria eta sasitua baratzea. Parajeak ta herri bizitzak egin badute atzea. Turistei baino hobea ez alda gazteri kontatzea. Gazteak beti behar ditugu, presente eta gertuko, eta udala hortan ari da, gubiok gera lekuko, eta turistak San Martinetan, elurra ikusi orduko, paraje hauetan handik aurrera, ez dira ez geldituko. Beraz neurrian zabal litezke, turismo bira ta txango, justu elurretan sartu artean, arrotz horiek bizango. Zemaitasunez aipatzen dezun zuk hemengo eta hango. Datozen hoiek baina ez dituzte zure begiak izango. Haundikeririk gabe txikia, beti txikian neurrira, ondo dakigu zea beratxa, herriak duen distira, nere bidea isegiz maialen, zuzeu izan zaitez gida, ta nahi dezuna erakustea, zuez ere gina hori da. Pasa ditzaket frontoiean ta sartu ditzaket elizan. Buelta txiki bat gero aralaren gozatuz mendiko brisan. Baina neurria jartzea eta geuke ustea komen izan. Geure herria inoiz ez dadin besterentzako izan. Eskerrik asko bikote. Galdera bat gaina batez ere,
azkeneko bi saioetan elizen egon gea eta akustikakin eta arazoak izan ditu eta hemendik nahiko ondo entzuten nahi baina ondo entzuten nahi altzeate? Bai, zorionak ordun teknikoi ere. Zen frontoi hauetan ez talako erresa izaten eta azkeneko bi esperientzik ez ditugulako hainonak izan. Zatozte mesedez Aitorretan Nerea. Atxe alabak zeate. Mendizalek izan zeate eta Nerea txikie zanetik elkarrekin biok sarritan. Igo izan zeate mendia baita gaur egun ere, naiz eta gaur egun ja gutxixeago izan. Aspaldi ez zineten mendia juteko alkarrekin elkartu eta gaur txindokirako plana egin dezue. Beti bezala Nerea alaba aurretik erritmoa markatuz eta Aitor atzetik. Gaur ordea, lehen aldiz Aitor, Nerean erritmoak auspoa berotu egindik. Eta gailurreako minutu gutxi gehatzen dienen normalen Aitor, Nereari aurre hartu izan dioken momenton, Nereak erritmoa estotu dik eta atzea jatua Aitor. Txindokiko gailurrea aiatua izenen, hortxe zeok Nerea alaba gailurren. Elkarri begiratu diozue, eta bai Aitor, gaur izan dek lehen aldi, alabak aurre hartu diala. Mendira irten gera, Nerea jairik jai, ni tontorrearen gogoz, eta zu ere bai. Orain ordea enaiz aurre hartzeko gai, eltzea espero nuen, baina ez nuen nahi. Ni gazteagoa naiz, ta gazteak txispak, aita behar alduzu, akuarius pixkat. Naiz oso ezagunak, izan hemen pistak, diferenteak dira, gaur dauzkagun bistak. Errez etortzen ginen, lehenago mendira, baina nere garaia pasatzen ari da. Arrazoi dezu bistak desberdinak dira, bide osoa egin dut lurrera begira. Une baten askatu ein duzu uala, mantxotzen joan zara ni bizkortu ala. Jakin itxoin edo ez duda ein dudala, baina hau izango da bide naturala. Ni erdi akatuan eta zu pozpozik, ez da hori konpontzen duen akuariusik. Baina naiz da tristetu zaitzak edan kasik, hau ez da disgusto bat, lezio bat baizik. Lekzioak hobeto hartzea emeki,
senti. Aita laben arteko zidorrak ireki, mendia aitzaki bat hoixe izan da beti. Orduan aitzaki bat zen azken finean, elkarrekin joateko geure ekinean. Ni ordean banabil segi ezinean, ez gera beti joango soka berdinean. Oraindik ez dauzkazu hainbeste gabezi, zartzaro latzagoa helduarren etzi. Belaunetako minez etzazula etxi, aparte igoarren elkarrekin jeitsi. Berantza lagundu nahi diozu aitari, bihotza saltokadet ez aldan nabari. Baina eskatzen dizut ta entzuidazu adi, galdetzen ez badizu ez esan amari. Orain esaten duzu, ez esan amari, baina ark edadea eintzizun nabari. Ta berantza zoazte biok aldiz aldi, astensore hartzen duzugatik aspaldi. Eskerrik asko bioi, eta zatozte Bixente eta Oiana. Bueno, aurreko asten, igerilekua jun eta toainan etzanda dengola, aldamenen 14 urte inguruko gaztetxoak nitun, eta nik edo guk gaztetxoetan generabilzkin iztegi berbera zerabilkiten. Bizitza intentsoa baldin bada heldu ontzat, nerabeentzat are eta intentsoagoa izaten da. Horra izien batak kuarriatik bialdu zutela, besteak kuarrian hartzeko proposamena jaso zutela, eta gure nerabezaro intentsoi etorri zitzaidan burura. Hau, sarrera. Zue biok nerabek zeate, eta kuarria berberan ibili ez arren, harreman desentea dezue, Bixente eta Oiana. Gaur Oiana, Bixente burumakur ikusi den jolasgaraien, normalen pelotan ibiltzen den launekin, eta gaur banku baten eseita ikusi den aparte bakarrik, zer gertatzen zaion galdetu, eta atzo arratsalden kuarriatik bota zutela esan din, besteak bezain ausarta ez omen dalako. Kuadrilla da korro bat ondoz ondokoan, konpaini dena baina inoiz oztopoan, ze tristura dakarzu Bixente kolkoan, orain arte txokotan zenbiltzan jokoan, eta gaur zu zeu utzi
harri botatzen eztet, horren beste arte, ta eskatzen zidaten, leioei atake. Joku hortan ez nuen hartu nahinik parte, taldetik joateko eskatu didate, baino ez nago ondo taldetik aparte. Baitaldeak badaki utxunea biltzen, eta disidentzien kontra erabiltzen. Ez dakizu kristalei harrika aritzen, ta eurentzat leialen baldintza hori zen, ba ezer galdu dezunik ez zait iruditzen. Zuk aholkui badakizu, nola eman forma, lagunduko bazenit asesoriona, txikiziotan juerga, parre eta broma, lagunei nola esan oi ondo ez dagona, gero bidali gabe bazterrera ona. Pozada ardi beltza hortan izatea, ta ausarta lagunei ola esatea, ta naiz nik nahiko nuken babes ematea, gure nesken kuadrilan zabalduz atea, zertzen nuke mesede edota kaltea. Gogo eta egingo det gero gauean, zertan ibili beti piztien parean, agian hobe sartu zuen hartaldean, herri txikitan denok gabiltza taldean, kuadrilla egingo det ibiliz bidean. Ni beti izango nauzu bertatik bertara, jaiot urte sexua arrazoi aldaba, esleitzen den kuadrilla sarri zaigu traba, ta galbae hortatik iritsiko gara, honegiten diguten harremanetara.
Honegiteko txarrak behar duera uzia, bihotzak tristurakin egin dit jauzia. Egin didatena da oso itxusia, baino ez da bukatu oraindik auzia. Utsen utziko ditut frontoin larrusia. Eskerrik asko Joana eta Bixente, Maialen, altxa mesedez. Bueno, Maialen, puntu batzuk erantzuteko eskatuko dinat, baina gaurkon ezoiko modun egingo dinau. Pertsonaia bat emango dinat, eta pertsonaia hortatik fikzioan erantzuteko eskatuko dinat. Ogi banatzailea, ogi banatzailea, eta goizeko 3:00 okindegira ju naiz, ja ogik banatzen hastea den irelana. Doinu adosten eginen. Ordu biterdietan despertadorea. Ondua egongo da ja 10 orea. Langile batentzako azeten orea, bestentzat goizak ogi beharra ordea. Hartu ogi beroak ta kotxean sartu. Labe bihurtzen dala, nor ez da ohartu. Atezate behar dut, ogia banatu, eta periodikuan barrenean batu. Baserri bidetan gauaren erdian. Begia moxal baten, begia ardian, gau bideak arrisku, bide noladian, nahi gabe eiza ere, eingo detagian. Eta neguan sarri, iluna ta hotza. Pista asfaltozkotan lehenengo izotza, baina baserriak nahi nere motorrotxa. Pasio zeindakoak beti bide motza. Irratia sarritan, ire bide lagun. Zerbait interesgarri dagola demagun. Diala aldatzen dut, zeo ze ian nun.
zen ta trafikoa gora. Lanera joan behar dunik gehiago egongo da. Ni euren etxera eta eurak edonora. Horrela joaten zaigu biziko denbora. Guztira ezin heldu beti ordurako. Jendea presa handiz bizi geralako. Baina ogia egina barru eta kanpo. Sosegu momentu bat daukatenerako. Eta azkena, goizeko 11:00 ta amatxudun lana. Korrontearen kontra joateak daukana. Oraina hautz pare bat ta ogi erdi bana. Ta ohera sartzea hoixen nere plana. Eskerrik asko Maialen, esperimentu egiten hau azken aldin puntu erantzunetan da, momentu zondo bateatzen nahi dira. Altxa, oiana izan ezik beste Laurok. Bueno, Laurok familia bereko laukide zeate. Urtero, amezketara feseta etortzen dien tiropitxoneko familikok. Bixente da patriarka. Apenas egiten du lanik, baina urtetako esperientzik eakutsi dio herrietan nola ondo moldatu eta traturako egokia da. Aitor seme zaharrena da, eta ordu gehienak igarotzen ditu tiropitxonan barrun. Maialenek ezkutuko lana egiten du. Lan ikeragarrie, baina inoiz ez da ikusten. Eta nerea alaba, seme alaba guztietan gazteena da. Herriko aurrekin ibiltzen da, area eta unea. Bi galdera, zer moduz moldatze zeate zuen arten eta batez ere importantegoa. Nola tratatzen zauzte amezketarrek? Beste urte bat amezketara akabo nere pakea. Nik bilan ditut dena jarrita aurpegia ematea. Lehen egunak aprobetxatu, hemen hau da derrigorra. Basapiztiak dira hemen baino, jendea berasta jatorra. Esplotatuta egiten du lan bai honako neska motzak. Aitak olak erosi eta nik egiten ditut txotxak. Nortzuk zareten eta non gauden ia enaiz konturatu. Egun argitan irteten naiz ni eta gauetan bueltatu. Nik lan arriskua hundiak dauzkat mostradorean jartzean. 11 bala galdu badabil eskupetaren atzean. Eta bala galdu horiekin
txotx denak ez botatzeko. Erdiak dira egurrezkoak ta erdiak metalezko. Egurrezkoak busti eiten ditut jendea disgustatzeko. Aitak esan dit jotzen badute ere inoiz ez puskatzeko. Eta nik berriz lagun berriak amezketara heldu ala. Hauek pentsatuko dute fitxak oparitzen ditudala. Hemen Maialenetan nitope, lasai aita ta alaba. Ona bigatoz lanera eta beste bi oporretara. Nik opariei egiten diet, egunero errepaso. Beharrezteguna banatzeko eta guk behar deguna jaso. Gero 5 euron trukean nabila marbalinak jasotzen. Iztarionak dirala baina oik bat ez dute jotzen. Ni nazkatu naiz herririk herri beti aldean etxea. Askoz nahiago herri finko bat ta familiz aldatzea. Basegizazu jolasten baina nerea arreta jarri. Egin aurrekin konfiantza eta klienteak erakarri. 40 urtean ia dena, dijoan ere kontura. Aurki utzi behar det moldatu, zuek alde zuen modura. Guadalajaran eta Riojan olakoik genuen ikusi. Baina hemen dazkau abretxapasak beren ikurrintaguzi. Negozio hau ez dut nik hartuko egiten dizuet zina. Hainbeste jostailu zintzilik ta nik erabili ezina. Eskerrik asko Lauroi, Oiana mesedez. Oiana, Idiazabalen biziaiz, baserri baten, eta lagun asko, ire lagun askok oraindik ez zitenan ire baserri ezagutzen, eta bertan bazkari bat prestatu dien lagun guztiei. Eguraldi ona, baserriaren kanpon jarri den maile, eta bazkalosten behin eta berriz entzuten den gauza bera. Jo, Oiana, ze luxue, baserrin bizitzea, ze lasaitasune daun hemen. Baserrin ze lasaitasun daun. Bai, Oiana, baserrin izate alda lasaitasunik. Naizta jendea urritu, baserriko eremuan, ondo dakit ezkerala, bizinongo infernuan, jendea eske datorta, beti emateko guan, baserriak zerbitzua, baitu bereak orduan, gaur uda arrats lasai bat, gure
inguru naturala da, toki lasaia jakina, diozu olako eske bilatzen dugu kanpina, eta aze ataria, baratza eta jardina, hemen ez da antzematen, zarataren eragina, zu ere aste bururo, furgoz joango espazina, loreen jabezinak eneroni naizen adina, hau da egunero landua eta egunero egina, hau da egunero landua eta egunero egina. Ardi ez aparte ere, bagara nahiko hartalde, ta bizi modu lasai hau, egiten da nobedade, bat lurraren erritmora, egokitzea suabe, behin bisitan etorrita izan naia honen jabe, ondo dakitze suertea den